Bazen gizon alargundu bat bere alabarekin, ezkondu zena bi alaba zeuzkan Andre txar batekin. Aita urrun lanean fin, talaba Mari Errauskin, etxe zuloan maite zuten beste hirurekin. Mari Errauskin neska zintzoa bezain dotorea, izanagatik beste bi neskak ez ziren ordea. Delako ama ordea, bi alabentzat lorea, Mari Errauskinek egin behar baitzuen lan doblea. Festa eder bat antolatu zuen erregeak, horrela neska eder bat aurki altzezan semeak. Orduan ama ordeak presnei zituen bereak, aldiz etxeak garbitu behar alaba ordeak. Mari Errauskinek janzten lagundu zien hirureri, hain zuzen gero jauregira joan behar zuten eri. Gelditu zen geldi, bakarrik ta bihotzeri, naiz etxean ez zuen iraungo denbora gehiegi. Derrepentean muso pila bat sartu zen etxera, Mari Errauskini etxea garbi uzten laguntzera. Eta usoek gainera egin zioten galdera, joan nahi altzuen printzearekin dantza egitera. Baietza eman ta soinekorik onena jantzita, eta hanketan zapata pare ederra josita. Hain gelditu zen polita, aze sorginkeri pinta, eta kanpoan zaldi autoa bere zen jarrita. Etxeratzeko itzorduare etzen berriketa, sorginkeria gau erdirako amaitzen zen eta. Heldu zen jauregi berta, ta ilusioz beteta, hasi berria zen dantzaldira joan zen lasterka. Printzeak hainbat neskekin dantza eginta gerora, Mari Errauskinean inguratu zitzaion ondora. Naiz biak egon gustora, azkar pasa zen denbora, amabitako kanpaiarekin joan zen kanpora. Laprasteginta eskaileretan zapata bat galdu, arren behinik behin etxera etzen iritsi berandu. Urrengo goizez gosaldu eta printzea azaldu, herri honetan bart zapatarik inork galdu aldu. Herriko neskek eta biaizbek zapata behartu, arren hankarik nahi bezala ez zuen inork sartu. Mari Errauskin gerturatu eta printzeak eskatu, zionean nahi altzuen berak zapata probatu. Eta bainoski Mari Errauskinek zeukan egokien, ta printzeari honek egiten zion pozik gehien. Ara tortola bi hemen eta gauzak nola diren, ezkondu eta oso gustora bizi izan ziren. Ara tortola bi hemen eta gauzak nola diren, ezkondu eta oso gustora bizi izan ziren.